Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da esne egunero jasotzea eta 8 ordu baino lehen gure ontziratze plantara eramatea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak ur eta lur saio honetara, gaurkoan lehenbiziko atalean Anizera joanen gara eta bertan Aitor Azkaratek kontatuko digu nola pasadan asteburuan bilkura berezi bat izan zuten topaketa bat, Espainia mailan esneko behiekin ekologikoan aritzen diren abeltzainena, berak kontatuko digu asteburuaren nondik norakoak eta garrantzitsuena, ez momentua nola dauden, baizik eta etorkizuna nola ikusten duten. Ekologikoak behar bada momentu beresi batean daude orain, bizitzen ari duen momentu berexia da, eta hausnarketa bat eginen dugu edo kontatuko digu Aitorrek guzti honen inguruan. Eta ondotik, Albaikideren atala izanen dugu, eta Oier Usandiza Albaiteruak, gai pare baten inguruan, berak kontatuko digu alde batetik botikan inguruan, azindatan nola erabili behar diren edo ze aldaketak diren, eta bestetik ere, orain dela hilabete pare bat, atera zen animalien ongizetaren inguruan, zer dioen legeak. Saioaren hasieran esan bezala, Anizen gaude, gurekin Aitor Azkarate dugu, badakizue, jaurekia esnekiak, enpresako anaietako bat, eta Aitor, pasadan asteburuan, badakigu ez, asteburu garrantzitsua izan duzela zuentzat, esneko behietan ekologikoan ekoizten duzuen ustiategientzat, zergatik topaketa beresi bat egin zenuten, Anizen ez, zuk azalduko diguzu hobekixo, zer dela eta topaketa hau ez? Hau da, bosgarren aldi den dela, egia da hori dela 2 urte hemen Anizen, Anizen edo Nafarroan, Erran nahi dut, azken finean, estatu mailan elkartzen gara, eta lehenbizko aldintzen Galizian, gero ondokoan Kantabria, Asturias, Madrilen eta hau Nafarroan. Horren, Nafarroan ez gaude ere horren bertzegu eta gero Intiak duena horreagan. Eta, gero, hau da, komunitate bakotxan gaude arduradun batzuk. Eta goiti bai antzinekoan, antzineko aldian elkartu ginen erabakitzen da nun egin. Baina gero gaude komunitate bakotxetik bat obide, eta horien artean edo horiek dute pixketa ardura edo antolatzeko. Baina bai aspalditik ja erabaki zen Nafarroan egitean, azkeneko 2 urte hauketan ez dain, baina hemen itekoa zen. Eta gero gu Nafarroan tokatzen bai zen, guk erabaki ginen, nunin, zaiteken edo zen herrita, baina gero kontutan hartu dire bisitak ere egiten direla, eta loiteko toki behar dela, edo inguruen, eta horrexegatik hemen dabe. Eta ez dakite nolatan sortu zen topaketa egiteko aukera hori edo zertaz sortu zen? Batez ere badugu harremana Galiziako zenbait abeltzainekin, bai gu Aragan ginerako bere garaian edo pixkete informatzera edo guk ere aldaketa enginunean. Gero bertzaldere, hor hasi ginen harremana, beraiek ere etorri ziren bertze urtatez Nafarroa aldera, Nafarroa eta egon ziren Gipuzkoako, Bizkaiako eta behitegiek ikusten. Eta gero beraiek egin ginen bidai bete ere Frantzire, iparraldera, Frantziko iparraldera. Eta hantxe, ikusi ginen ere beste etxaldeak eta hortik eta barna hasi zen, hasi ginen mintzetzen, ez? Ez dago ez dugun urtero lako elkartzen gara denak eta gure gaietaz mintzetzen dugu, eta hortik eta barna hasi ginen elkartzen bai. Eta kasu honetan, asteburuan Anizen egon zaretelikan, zein izan du da pixka bat egitaragoa edo nola antolatu zu asteburua? Ez dugu, lehenbizko urtetik hasi ginean goiti jarraitzen dugu berdin. Egin ginen zen, lanbetian hasi ginen, eta goizean egiten dugune, egin ginen zen, elkartu ginen mai ezberdinetan, hau da, gai hartzen dugu, aukeratzen dugu 4 gai antzinetik. Eta gero, laumetan aztertu gintuen gai bakotxa. Orden, jendia apuntatzen den neurrien aukeratzen du mai bat. Orden,
antolatzen ari garenak badakigu mahai bakoitzean zenbat lagun izan diren eta nor egoin diren. Gero bat dinamizatzen du mahai eta gero ingin zen behin diskusioa edo eztabaida horietan atraziren ondorioak edo denen artean edo denei azaldu. Ingin zen amekaterrek aldera gozaldu ginen eta ondotik ingin zen denen artean edo aman komunian jarri gintuen ondorioiek. Eta beti ere aurrera jarraitzeko, pixo bat indarra hartzeko ongi etortzen direz, topaketa hauek, pixo bat ikusteko zeintzu ere behar bada indartu behar diren puntuak, etorkizunan undi joanen den, eta gustora atera zineten, ez? Bai, hori da, azkenean hemen igual sentitzen da pixke diferente, baina elkartzen zarian zu bezalakoekin, zu gaipetu bezala indar beharritu, ez? Eta horai gaude, ilusio horrekin, eta ez gaudela bide txarretik, ez? Zer, honizetan, berai gauzera pasatzen, nahiko bakarri sentitzen gara, ez? Eta kasu hoketan, indartzen gara elkar edo, eta gero, nik uste du garrantzitsua da, zeren ikesten da azkenean. Berdinekin solasten duzunean ere ikesten duzu hauniz, eta nik uste dut horrengatik jendeare parte hartzen du olako jardunaldietan. Bai, orduan zue guztiak ekologikora, salto hori eman izateaz arro zaudete, gustora zaudete, eta hildo horretatik lan egin behar dela garbi dago, ez? Bai, egia da, kusi zen ere, badira zenbait arazo, zenbait tokietan, hemen batugu beste arazo batzuk, eta ez dela beti ere erresa, ez? Horai, zenbait beta adibidez, bizkete komerzializazio prezioan inguruen, eta, maten du prezioak ez dela gorantzko bideoiz jarraitiko, ez? Orden kezka bada, gero komunitate batetik bertzera ere aldatzen da, orden, ongi dago jakitea nola dagoen sektoria, eta horrexegatik ongi datorkigu elkartzea eta kusteko bertzeak ere nola dabiltzen bai. Eta ez da aski urtero topaketa bat egiten saiatzea, baizik ere eta zuek ere zuen elkarta sortu zenuten, ez? Bai, hori da, pandemiak etzakun utzi, baina egia da elkartea orain dela antzineko jardunaldietan erabaki zen, Madrilen nintzen erabaki zen elkartea sortzea, elkartea sortu da, baina geroztik ez dugu batzarrik edo egin. Orden anizen inen da lehemizko batzarra, ez? Naiz eta elkartea sortu eden. Eta pixket hori da, hor helburu batzu jarriko dugu eta ze bide jarraitu behar dugun. Benpin formalki hori arte elkartzen ginen, elkarti gabe erran nahi dut, eta hemendik antzinera jartutako erabakiekin elkartuko gara. Orduan aprobetxatu zenuten, alde batetik topaketa egiteko, elkarte bezala ere biltzeko, eta etorkizunari esan bezala indartsu hautsitzeko. Ez dakit, larun batean bakarrik topaketak egin geratu zen gauza, gero iganderako antolatu zenuten zozarrere, zer egiten? Bai, hoxe, iten dugun eta bertze aldietan bezala, gero bisitak ere garrantzia handi dute. Baten garen tokire, ongi dago ikustere, hor nola dago nekazaritze, eta matenako aukera, azkenean abeltzainakin zuzenean mintzetzeko, eta bakoitzak lana nola iteko moduek eta horra unizik esten da, ez? Bakoitzak gaten gara gure kezkakin, edo kasuntuen berai etorko dire beraien kezkakin, eta guri galdinen dakute, gure egunerokoan nola lan iten dugun, ez? Eta, hori da, ingin ez zela moitatxaldean anizen bisita, gero, garrantzitsua da ere bai, momentu libre horiek, izetia ez, adibidez gero sarroteiera ginen, eta aukera matenako, bertze personekin edo, goizean ez bagara egon, aukera eman zigun ere beraiekin mintzetzeko, eta gero igendean berriz, batzu nahiz eta bestondo izen, igendean Horreagako bide hartu ginen, anintiak baduen beitegiek ustera, eta hori da, benpin aukera izan zuten kanpotik etorritako horiek, bi etxaldek usteko. Eta ez egite momentuan badakigu ez esneko behien sektorea, ekologikoan sartu gabe, esnearen prezio goratu dela ez? Badakigu azken albisteak, azken hilabetean aditu duguna, fuerte goratu da, zuek ekologikoan ekoizten duzue, ez dakit zuengan zer eragina duen horrek, edo zu eraginek, zuek zer honekin behar duzue prezio goratu, produktuetan, Bai, hor kursi zen, lamaietan batzen komerzializazioaina eta nik uste du gaur egun kezkaik handiena hori dela, ez? Batzuk iten dugune da, gure esnekiakin, esneki ezberdinakin, eta hori argi ikusten da non egiten den, Nafarroan, ez duguleko enpresik ez delako esne ekologikoa biltzen duenik, edo benpin ordaintzen duela gehiago, eta gero Gipuzkoarrak ere etorri ziren, eta berek ere paper bera jokatzen dute, ez, beraie transformatzen dute. Bertze gauza da, Galizian, batez ere,
Asturiaseko etorri izenak ere, berak saltzen du enpresa handi betei. Orduen, karo, orai arte prezioa goitik da. Baina erranda bete, mendik antzinera, ez dela hola izain. Eta sorazkire prezioa behiti erantzko bide hartuko dela. Orduen, poliki aide hurbiltzen konbentzionaleko preziotara. Bueno, oide aurrik ikusten dena etorkizun betian, ez? Horrexegatik, beraiekin mintzetuz, kezka desente ikusten da alde horretatik. Kosteak igen direla desente, baina gero ez dela prezioan edo ikusten, ez? Orduen, batzuk kezka diratzen duten. Orduen, ikusten da komunitate batetik bertzera, kezka ezberdinak badire bai. Bai, orduan normalean etekin gehien edo bekio ateratzen dena da ekologikoan ekoizten duzuenak esnea, zer honek azkenean ez hortikan esnekiak ekoiztea edo egitea, ez? Bai, bueno, oide oberena, baina ez dute dene gaitasun bera. Hau da, ez da errexare erabaki horiek hartzea, inbertsio handiek dire, gero saldu behar da, ez? Eta jendea behar duzu, ez? Eta, bueno, gauzera pasten da ardi esneekin ere bai, hemen gure eskualdean, ez? Transformatzen dena, ematen du beki dagoela, baina ere, kontuten hartu behar da horrek dakarkien, pues, bueno, lana, komertzializazio lanak eta inbertsioak, ez? Baina egie da, azkenan litroko hobeki gelditzen dela, hoi argi dago, bai. Bai, ja ekologikoan ja urte batzuk, eta, bueno, hasiera batean solaste ginela dilikan, orain dela urte asko ekologikoaren inguruan, ematen zuen konsumitzaileari azalpenak eman barra zitzaizkiola ekologikoa zertzen, egun da momentuan non inungo azalpenik eman gabe jendea badakien zer den ekologikoan ekoiztea, badakigu bai guretzat eta bai inguru giroentzat onura guztiak badituela, baina ez dakize punturaino ekologikoak duen nortasun hori konsumitzaileak barneratzen duen, barneratu ez baizik eta gero errealitatean erosi edo konsumitu. Hor pixua ikusten da badela, bai, badakigu zer den, baina gero ez da bakarrikan hitzetan geratu behar, baizik ekintzetan, ez? Ez dakizuek nola bizi duzuen hori? Ongi azaldu duzu, erran nahi dut, gauz beda, gotxak ze irudimen edo balio ematen dezakela ekologikoki egiten den produktu horri, baina gero beste gauz beda, ja hori konsumitzeko diru gehiago ordaindu nahi duen, edo pixke gehiago bederen, ez? Eta hori da pixket nik uste dut gaur eguneko arazoa. Baina, bueno, bestaldetik ere, Nafarroko gobernuak kasunten, ez? Erraten du, 2030ko ekoizpenaren 25% ekologikoa behar duela, kontsumitzen hasi beharko dugu. Ez? Orduen hor, nik nire dudatut, aiagatik ote garen maila hortara, ez? Nafarroan ekoizten den guztien, 25% ekologikoa izin den. Zeren, zuk erran bezala, kontsumitzaileak ere ardura badu. Ez bakarrik ekoizleak. Ez? Orduan, kontsumitzaileak ez badu ardura hori bere gain hartzen, ez zait iduritzen aiagatiko garenik. Bai, zuek duzuen formatua badakigu, jauregi esnekiak, ze formatu den, formatu familiarra, ekologikoan askotan, bai, bizimodu bada, zigilu bada, baina baita ere hor hasia dire, igual behar bada beste azpisektore batzuetan, ekologiko izenarekin, beste ekoizpen modu batera lan egiten, beste azpisektore baten. Ez dakit zuen kasuan, zuen elkartean, Espainia mailan antzeko ibiltzen zarete danak, edo ikusten dire ere badirela makro ikuiluak ekologikoan ekoizten dutenak. Bai, ikusten da eta arazo bat, ere gandelen egunean aipatzen zen baietan arazo bat dela, eta orain arte nolapaitere zuk erran bezala zigiloekin ezberdintzen altzinen, baina gaur egun ere edozeinek ekoiztu dezake, edozeinek ere ez, baina kasik edozeinek ekologikoki edo ekologiko zigilo horrekin, eta adibidez hemen Euskal Herrian dugu EH-ko, pixke goiti nahi dugune da industriatik ezberdin du. Hau da, denak ekologikoan ekoizten dugu, bai, baina gero ere oinarri batzuk edo irizpide batzuk jarritugu, bai soziala, bai inguru giro aldetik, hau da, zorrotzago, jendia aipatzeko edo ikustarazteko, onura gehiago batuela olako ekoitziz. Ez bakarrik zigilo horren menpe, baizik eta zerbait gehiago, ez? Hau da, zuk erraten duzun bezala, nolapait ere industriatik edo aldentzeko eta zerbait ezberdin eskaintzen dugula adierazteko. Bai, adibide bezala arraultze ekologikoan, ez da berdin izanen dutari imuno ere arraultzeak alizkunen azpilkoeten guru hortan ekoiztea, edo oiatik industrial batek ekologikoan ekoizten duen, ez? Eta egin daiteke. Gaur egun, eta bi edute zigilo bera, ez? Orden arazo bat. Bihurtzen aizaiko zeren, duteri edo ekoizpen txiki batek duena behin ere ez du konpetitiko
olako enpresa handi batekin, non prezioak kosta izegutiago du, orden saldu ezake merkeago, eta beti, zigilu baten barnean, ematen du biek berdine direla, baina ez dire berdinak. Bai, eta ipatuzun EH-ko hori zer da berez, o...? Bai, hori da, eskualerri mailan, egota Ipar Eskualerriko ekoizleak, ekologikoan gaudenok, gero, pasatzen dugu, guk erten dugu barne sistema parte hartzaile bat, hau da, guk egiten dugu, bermatzen dugu, txalde horrek, baldintza oketan edo inspirago betetzen duela bere txaldean. Ez? Momentu enten, aurten egin da, 2022an egin da lehenbizko BSP deitzen du, barne sistema parte hartzaile hau, eta bermatzen duena hori. Eta poliki nahi dugu irizpi horiek hobetzen gan, eta gero, helburua kusiko dugu, zen hori batzarra izango dugu martxoan, ja zigilua jarri behar digun edo ez. Baina, izango da, epe ertain batera erabaki barreko gauz bat, ez? Baina, bai nahi dugu aldendu pixket industria ekologikotik, zen iparraldekoak ertenakute beraiei gainen dutela, eta ara heldu balin bada, hemen ere hemen daukegu, baina iparraldekoak badute, aide eragin negatiboa izaten, baserri ekologikoen. Momentuan esaten aldugu orduan baduzula, etxaldeek edo lanean aitzen zareten zuentzako zigilo bat bezala, baina ezin dela produktuan ikusten eman, ez? Momentuen ez dugu, erabaki, badugu logoa, baina oraindik ez dugu erabaki nola erabili behar dugun. Eta hori hasi gara, barne sistema parte hartzaile hortan, hau da, sistema hori bermatzen dute nekazariek, txaldetara egiten den bisite baten da nekazari bet, gaten da kaletar bat edo, kontsumitzaile bat, eta inguruko persona bat. Eta orduan gutienez 3 persona egon dira etxortan, batugu honen bertze galdera eta irizpide prestatuek, eta ordu terdi 2 orduko solasaldi betean, galditzen zaio denak, erakusten da etxaldia, eta gero badago talde bat non begiratzen ditu galdetegi hori, eta izango da EH-ko betetuela irizpideak, edo baten bat ez badu betetzen, erraten duguna da egongo da transizioan. Hau da, hau ez da baduzun edo ez duzun. Baizik ez baduzu lortu, lagundiko dugu hori lortzen. Ez dakit nola... Bai, ulertzen. Bai, eta ez dakit, kasu honetan administrazioak zuk aipatuzu, ez dakit urterako 25 ekologikoan ekoiztuko dela, orduan ze paper jokatzen du administrazioak, ekologiko desberdintasun horiek, ez dakit, baloratzeko, laguntzeko... Ez zaiti iruditzen administrazioa bide hortatik da hienik. Hau da, administrazioak nahi duena da 124, berdintzaion hor dagoen. Baizik eta Europatik heldu dena da, eta erran duten Nafarroko gobernuei, denei, 2030erako, da estrategia, Europatik helduen estrategia, baserritik edo maira edo, estrategia hortan barne dago 125 behar duela ekologikoa. Baina ez zirik dutzen Nafarroko gobernuei igual zaio handia izan, txiki izan. Baizik eta bera nahi duena da portzentaioek bete. Orduan, gu nola ezberdiniko garen, EH-ko bezalako aferekin, edo norberak jarko du bere bezeroa, bere kontsumitzaileari nola paitera dirazi nola lan egiten duen, eta konbentzitu berak egiten duena dela bertzia baino be, edo benpin berbe bat ematen diola. Baina ez du afera erresa, ez? Bai. Eta hor zaudetezue, espalditxotik eskualdean, zonaldean, zuen produktuak eskaintzen, eta hor sartzen direre, beste ikuspegi batekin, haur-eskolak, eskolak, eta batipat ez bakarrik herri txiki hauetan, baizik Iruñe herrian ere sartu zarete, eta hor izan dudan nahiko saltxe ere, zuen zerbitzuekin, orokorkin nago solasen, eskaintzen den produktuekin. Ezakit gaia zertan dagoen, o... Gaiak, akitu ez da, 4 urtetako zen, martxoan 30 akitiko da, ez? Eta, egie da, akitzen dela, eta horrei atrako da bertze lizitazio bat. Eta horrei arte ziren loteka, zerren nahi dunek. Hau da, gu aurkeztena ginen, bazen bat jogurren lotea. Gu aurkeztu ginen jogurren lotea eskaintzeko. Dutari munokoa, berak eskaini zen arroltzeak. Eta, prezio baten barne, eta, bete baztintun helburu betzuk autur, eta guri onartuak izan ginen. Orduan, 4 urtez egon gara
gure produktu emanez, baina hori hori akitzen da, lizitazio berri bat hartzen da, eta hori ez da loteka. Baizik eta enpresa batek hartzen du produktu guztiak, orden guia kanpoan gelditzen gara. Orden, lizitazioa hazten duen enpresa horrek erabakiko du gure produktu hartu dezartu. Baina ontekoan, ez da kontuten hartzen, ez da beharrezko ekologiko izatea. Orden, karo, gu prezioan, azkean prezioa puntu gehiena da, ez neurtzen direnean puntuazio maila hoi, eta azkenan pentsatzen dugu gurea ez dela sartuko, eta gainera eskatzen duten ontekoan da, jogurre behar du banakakoak. Ez, hau da, zabor gehiago da, Europak hori arte erraten duen gauz guzien kontra, ez? Horren azkenan politika sartzen denean, holako proiektuan non estatu mailan izen diren berritzaileak eta zenbait tokitako espilu. Eta hemen, azkenan politika da eta bertan bera gelditu dira. Eta erabaki hori hartzen du, ez dakit, Iruñeko udalak? Bai, udalak. Hoi da, udaletxeko aurreskolak dire, beraz, da Iruñeko udaletxaren esku dago, ez da Nafarroko gobernuaren esku. Beti zuek baloratu izan duzu, salmenta zuzen hori esan demagun, zuek eskola txikitara, zuen produktu zuzenean, eta orain bai sartzen da beste bitartekari bat, ez? Bai. Bitartekari bat sartzen da. Bitartekari sartzen da, eta gero erramezala ez da baloratzen ekologikoa izatea ez izatea, hemengoa edo nondik heldu den, eta horrek hartzen duen kutsadura guziekin, eta bertako nekazaritzakin, eta bar, ez? Baina, okizazkean politika gauze dire eta... Produktoien konsumitzaileak aurra dire, ordo de familiak, eta familien ikuspegi nahiko garbi dago, ez? Bai, familiek argi gehiengoak, nik ez dut hartzen al, baina gehiengoa bai argi zuen, bertako langileak ere bai, zen azkean gu beraiekin harremana dugu astero baten garelakoz, eta haunitzek zuzenean guri erosten dakute, ez? Orden argi dago, beraiek gustora zauden, produktuakin, ez? Baina, pena hoi da, zerbitzua ez funtzionatzen zuenean, duenean, dena bertan bera guztia erabaki politiko batengatik, ez? Non, hoi da, langileak konten dauden, sukaldariak konten dauden, ez? Bertako langileak, bai guratxoak, ez? Guratxo elkarteak, eta aurrak ere bai, ez zagola arazorik, nik ulertzen arazoa balin bazen, eta aurrak ez batzuten jaten, edo bertzelako arazoik, edo espazioen egunean berian ematen, eta bar, baina eske inzidentziak ere ez da izan. Horrek ere, hauni zerra nahi du, ez? Garbi daguna da ez, momentu batean gaudena, non, ekologikoak aldaketa bat behar du, edo aldaketa bat etorri beharko da, gu nahi dugun ekologikoa jarrai dezan. Kanpotik diren industria kontutan izan da, erabaki politikoiek kontutan izan da, eta, are gehiago, 2030 urterako nahi baldin maute uneko 25 ekologikoan izatea, azkenean, gauza asko daude airean, eta garbi dagoena da, zuek aurrera ateratzen izareten ekimen hori bezala, ez? Alde batetik ekoizleak elkartu, ekoizleak hausnarketa bat egin, bilkurak egin, eta bestetik ere, behar baldin bada EH izeneko beste zegi hori erakutsi eta konsumitzaileak garbi jaki dezan ekologiko hitza ez dela nahikoa, baizik atzetik badu dela gauza gehiago, hori ere baloratu. Oso gai Aitor, aurrera ere solastuko gara, eta ea guztion artean hortzen ditugunez, esku artean ditugun helburuak edo gizarteak behar duen guzti hori. Eskerrik asko gizan. Esker mile. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Albaikideren atalean gaude oraingoan, eta gurekin Oier Usandizaga albaiteroa dugu. Oier, urtea ja hasia dugu, hilabetea joan zaigu, eta urtea hasitzekin batera, pixka bat, lehen ere solastu izan du gara pixka bat, baina botiken inguruan, bigarren atal bat badirudi ere atera dela, eta igual behar bada egiten alduguna da ikusentzunei gogoratu, ez? Lehenbiziko atala zertan datzan, eta bigarrena ere zer esaten duen. Piskate, botikan legean aldaketa handiena etorri zen orain dela urte bat pasatxo, eta horrek aldaketa batzuk suposatzen zuten pixkat botikan erabilpena eta erosketaren gain, ez? Abeltzainei dagokionez, egon zen aldaketak handienetako izan zen, abeltzainek beti izaten zuten lehen, nolabaiteko botikin txiki bat, salbuespenak, ezustekotan pixkat animalea tratatu ahal izateko, baina lege horrek ekarri zuena zen
botika erabiltzea kasu partikularretan bakarrik edo akto kliniko baten barrenean bakarrik, ez? Orduen, lege honek berri ekarri zuena zen, albaitero batek animali ikusi ondoren, botikaren preskripzioa egiten zuen, preskripzioare gero esplikatuko dut pixkat modu konkretu batean, eta animali identifikazioa eta animali ikusi ondoren errezeta bat egiten da, eta errezeta horrekin abeltzaina joaten da komertzial batetara botika erostera, edo komertziala jasotzen du errezeta hori email bidez edo nolabaiteko modu digital batean, eta erretiratu dezake botika, ez? Orduan, lehen botika erosti ahal izatetik nolabait esango genuke librexeago, edo kontrol gutxixoekin pasatu da kontrol erabateko izatera, ez? Eta albaitero bezala ere, lege honek kasi gehien igual guri afektatu zigun, preskripzioa egiteko garaian ja egiten genuen ez modu generiko baten gainean, baizik eta animali individual eta erabat identifikatutako animali baten gainez. Eta hortaz aparte, preskripzioa egiteko garaian ere, etorri zen lege horrekin antibiotikoen kategorizazioa esaten dena, hau da, antibiotikoak dituzte 3 kategoriatan banatu, B, C eta D. D izango zen erabilpen arrunteko antibiotikoa edo primera elección izaten dena, C izango zen arruntak baino bigarren aukera bezala, eta C izango dira antibiotiko klase batzuk, direla gero gizakietan ibiltzen dienak, erabilpen murritza edo analitika batekin justifikatuz eta bakarrik erabili daitezkenak, ez? Orduan, lege hori sartu zelaik, pixkate alboroto desente atera zen, denak genden pixkate ez genekiela oso ondo nola jongo zen, baina nik uste urte bat eta ondoren, nik esango nuke, gauza hobetu egin dela, abeltzainak eta ere, ja egokitu dire praktikamente denak, galdu da nolabaiteko, ez dut esan bildur, baina nolabaiteko ez jakintasun hori, ez? Nola egingo dugu, nola eramango dugu, edo lehen ematez duen nolabait ere botika bat etxean eduki bertzela, bestela animali guztiek hilko ziela, eta guain ikusi da, ez dela ezertan etxean botikin oso handirik eduki behar ere, eta horrekin ere bizi daitekela, ez? Bigarren zati aldu zaigu orain, berriz, eta ez dakit kasu honetan ze aipatzen. Bigarren zatia da azkenean nolabait egin den, abeltzen bakoitzak egiten den erabilpenaren balorazioa eta nolabaiteko neurketa bat, ez? Orduan, aurreko legeak ekarri zuen plataforma baten sorrera, non abeltzain bakoitzak ikusi dezaken bere etxean zauden errezetak eta ze botika erabiltzen ziren, eta guk adibidez jende jakinatzen errezeta bat sinatzen dugu momentuan gure informazio dena nekazal sailera joten da. Orduan nekazaltzailea badu base datu handi bat, eta badaki abeltzen batek ze antibiotiko, ze kategoria, zenbat erabiltzuen informazio guztia dauke, eta bigarren norma honetan, etorri dena da, abeltzain horrek ikusi dezakela nolabaiteko erabilpen horren lege horren barrenean, bera ze mailatan dagoen. Ministerioak edo nekazaltzailak jartzen du espezie bakoitzeko indize bat, nolabaiteko umbral bat, eta berez abeltzainen obligazioa da umbral horren azpitik egotea. Orduan, hau ez da jendea pentsatzen du bezala, ez behiratzagatik ez dakigu, ez dago justifikatzeik. Informazioa hor dago, eta gaur egun abeltzen bakoitzen ardura, eta ablaitiriekin da lagunduta, da nivel hori eduki beharra horren azpitik. Hori ere berdina nekazal sailera deitzen da, berriz ere ematen zaio usuario eta pasaiz bat, eta berak ikusi dezake 3 hilabetero, aber nola dijoan antibiotikoan konsumoakin eta ze antibiotiko klaserekin, eta aplikazioan bertan, pasatu baldin bada, edo antibiotiko nolabait delikatu bat behar dena baino gehi erabiltzen baldin bada, ja bialtzen dio nekazal sailako ohar bat, esanez, hitz egin dezala bere albaiteroakin, egoera hori zuzentzeko. Ez bada zuzentzen, eta segun kantitatea edo antibiotiko klasean arabera, ikusi ezkero egoera nahiko larria dela, ja ailatu leiteke santzioetara. Egin dute urtebeteko proba, baina orain urtarrila batetik aurrera, ja ez da proba. Ja da eguneroko hor dagoen gai bat, eta nekazal sailetik ikustu dute, norbait, nolabait esatetik pixkat desmadratu dela, segituan deitzen aldiote eta esegitu zuzentzeko arazo hori edo antibiotiko erabilera hori. Zuretzako jerre albaiterua zeren heinean, ezagite ikusten duzu orain arteko ibilbidea ikusita, uste baino bekio duela dela dana eta abeltzaina jartzen ari dela edo... Nik uste bi gauza positibo ekarrituela, ez? Hasieran aldaketa guztiek baitik hartzute behi bildurre, baina alde batetik nik uste dut erabilpena gutxitu dela, antibiotikoen erabilpena, eta gaina helburu hori da, antibiotikoak alik eta gutxiena erabiltzea.
Eta gero, abeltzainei kendu zaio burutik, lehen esan dugun, nolabaiteko bakoitzak ez dakit nolabaiteko botikin bat eduki beharroi, ez dela irudipena zen animali guztik hil bertzutela. Eta bereziki, eta hirugarrena, eta guretzako igual hoberena dena, teknikoki asko laguntza baitula. Azkenean guk ikusten dugulaik ikulu bate duen antibiotiko konsumoa, fijatzen gara, ze arlotan, ikuluko ze arlotan ari den gastatzen antibiotiko gehiena, eta gu teknikoki saiatzen garena da arlo hori hobetzen edo aldaketa batzu, manejuak, instalazioak edo mejoratzen gaurko konsumo hori jausteko, ez? Orduan, egia esan, bihurtu da erraminta bat nahiko erabilgarrie bai guretzako eta bai abeltzainentzako. Bai, badakigu beti ere hazienda animaliak zaindu behar direla, eta horren hildotiken ere beste lege bat badugu, ez? Animaliaren ongizatea edo bienestar animal deitzen dena, eta horre ere, orain dela berriki ateratakoa, zer aipatzen aldugu? Hoi da, abenduaren bukaeran atera zen, bienestar animaleko lege diberrie, horrekin batera ikuluen kasuan, atera zen nolabaiteko ikuluen bienestar animaleko legedia, hoi lehenagotik ere bagenuen, baina akasi nobedade ondietan etorri de etxeko zakur eta katuei dagokien, ez? Gu ez gara albeikide bezala zakurretan da oso espertuak, baina egia da, basarritan da askotan, zakurrak eta egoten direla, eta jendeak kontziente izan behar du, edozein momentutan agintari batek, agintaria poliziak edo sopronak edo eskatu dezakela kontu zakur hori buruz, ez? Egon den aldaketaik garrantzitsuena eta jendea kontutan hartzeko, leheno hemen errabian kontrako txertaketa Nafarroan 2 urtetik behin egite zen, eta pasatzen da urtean behin izatera. Zakurrak identifikatu beharko dire txipakin 3 hilabetetik goiti, jarri beharko zaio errabian txertaketa bat, pasaporte bat egin behar zaio, pertsonen pasaporte kasi berdina, eta handik hilabetera egin beharko da berriz ere errabiaz txertatu. Eta gero txertaketa hori pasako da urtean behin izatera, eta urtean behin egitekin, albaitariak inberko dio zakur bakoitzeko nolabaiteko osasun zertifikadua bezala, zakurra egoera honean dagoela, ez duela itxuraz gaixotasunik, ez dela arriskutsua eta horrelako zertifikatu bat. Lege atera da eta lege guzti egin bezala, adibidez errabian kontrako txertoa eta txipan kontu nahiko argi dago, baina badade arauan hainbeste puntu oraindik ere ez dakiguna guk ere nola interpretatu edo nola jarriko duten martxan, ez? Orduan, lehenbiziko goza da, zakurrak papeletan edo errabian kontrako txertuan legal edukitzea, eta gero gainontzeko ikusiko dugu poliki-poliki noraino joten diren aplikatzen. Bai, ezagite animalien ongizatea edo txakurren ongizatea ere baserritan dauden txakurrari begira da, baina azkenean edozein zakurrari begira, ez? Edozein zakur, izan daiteke pixu batean biziren zakur bati edo baserri batean dagoen zakur batentzako. Eizako zakurra? Eizako zakurretan badia salbuespen puntual batzuk, baina txertak eta identifikazio eta hori dagokionez denetzako berdin-berdina da. Beti ere gauza berriak ateratzen diren heinean, tarteka zurekin biltzen gara, eta zuri esker ikusentzulek informazio gehiago dute azken aldiko gaien inguruan, eta gure partetik eskerrak eman, betiko moduan, da lan dexentekin zabiltzate, osake aurrera, segi lanean, eskerrik asko. Eskerrik asko. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da esne egunero jasotzea eta 8 ordu baino lehen gure ontziratze plantara eramatea. Kaiku kilometro 0, ekoizpen arduratsuko esnea.